Pentsa duzu ez eskatu? Lehiaketan irabazle ateratako pintxoen dastaketa eskatuko dugu, bai? Ederki. Zeitxuen. Kusiko zu, Xabi, kriston pintxoak ateratzen dituzte. Ia ba, demaseko gozia okat. Itxoin fitipaldi! Ez da lezu ikusten plater bakoitzak bere zenbakia duela. Irabazlea azkenak utziko deu. Tan-tan-tan! Espageti bat? Ez da espageti arrunt bat? Pasta karamelizatua, kaoba lurrinaz gozatua eta kolore zertzelada zapaindua. Hoi zuretzat, nik urrengoa jangoet. Hau zer da, dar jotze bat? Ai, Xabi! Petazetaz betetako intxau-saltxau eskola nitrogenotan izoztua. Hau aldazu galdaritza berria, txikitan olako esetxutxe jajaten ditun. Lasai, Xabi, guanik irabazle gelditzen zaigu. Tatatxan! Ziona! Ikusten duzu, Xabi! Zer, ez derresta gota. Ia, aire konprimituz eginiko kanutilo gardena. Zer, kanutilloak pika utxen doala? Urkixi bat nahi? Aizu barkatu, patata tortillaik baukazue?